azken urteetan ezin izan du deu egin proba, baino batez ere aurten ikusi deu ba indar berrituta etorri gehala, ez? Nola azken urteetan ez deu nun saltotxo bat egin genuen eta jendearen erantzuna oso ona izan da, ez? Berezia da niretzako, batez ere, bueno, Zarautzetik irten eta Zarautzen bukatzen delako, hemen nire etxetik gertu, hainbeste lagun etortzen dialako ere bai, ez? Gainera, ez Euskal Herrietakoak bakarrik, oza, kanpotik ere jendea badator, eta guna ilusia egiten du, ez? Jendeak, ba, bere burua ere bai neurtu nahi du, ez? Eta, bueno, hori ere polita da, ez? Beti ere, ba, bueno, anuntzago kompetizio oraino eraman gabe. Abak, artistak eta. Bukatu eta bueno, sortzen diren elkarrezketak elkarrekin polita da, ez? Oraingo tortuliak oso politak izaten dira proba ondoren. Probaren inguruan dabiltzen jende guztia, ez? Ba, bueno, bai klubetik hasita eta bueno, inguruan dauden elkarterei laguntza eskatzen zaie eta bai abituamente delako, kursetarako, motorista moduan ibili direnak, salidako eta elmugako arkuak, eta bueno, hori dena mondatu iztutena dizu errezko lan egin dute, eta bueno, berai eskertu, ez? Azkenean berai agabe ba, bueno, proba bezingo litzateke egin, eta laguntzen dikusten ba, bueno, enpresa eta guztia ere bai eskerrak eman, eta burrongo urtean ikusiko gara lan berriro, ez?